Noiz igandiz ireki genuen Lizardi museoa. Museoa oso polita eta oso interesgarria. Bai, zait oso ondo da, hola? Gainera, bertan edukitzea hemen ikasliak eta aurkeztia pixkat eta erakustia zein duten eta nola daun banatuta museoa, oso interesgarria. Lehen unetik Santa Clara jende bete duzue. Oso lan polita gindue, bai. Oso kompletua hola, gauza pila badazka, ikusteko, ulertzeko. Asko gustatzen zaite nola geratu da dena eta nola umeak edo nola egin du bere lana. Eskerrik asko gure lana ezagutzera gerturatu zareten guztiei. Impresionantia, ikasteko modu berri bat eta holako askoz gehiago ikasten dabela, seguro. Aparteko bat jarriko nikela, bai ikasleei, bai egondan koordinazioa kontuan izan da zenbate area ezberdinetatik ibili dian eta beraien artean nolako moldaketak egin beharko izan dituzten eta irakasle, por supuesto, hau berez ez da egiten. Ziur, hurrengo abenturan ere elkartuko garela.